Kaixo! Udaberria kolorez beteriko urtaroa da. Jaio diren loreek, zelaiak, basoak eta lorategiak alaitzen dituzte. Aurten ere, lore asko jaio dira, baina ze kolorekoak? Zatoz gurekin loreen koloreak ezagutzera. Lore gorriak. Begira zein lore bitxia aurkitu nuen paseoan. Beste leku batzuetan ere ikusi dut. Eta zuk, ezagutzen al zenuen lore hau? Hauek, hain txikiak ziren, kamararekin hurbildu behar izan nuela argazkia ondo ateratzeko. Lore hauek luze-luzeak dira eta bitxiak ere, ezta? Lore hauek buruz bera zeuden, edo oztoz bera. Lore laranjak. Ikusi, lore hau ez da erabat ireki. Laster, hosto guztiak ikusgai izango dira. Hauek idi bihotzak dira, lorategi batekoak. Bertan laranjak ikusten baziren ere, argazkian beste kolore batzuk agertu dira, ezta? Arrosa eta gorri pixka bat. Hau, paradisuaren hegaztia deitzen da. Izen hori jarri diote bere forma bereziagatik. Sudafrikatik ekarritako lorea da. Lore arrosak. Lore hauek goizeko orduetan topatu nituen lorategi batean. Horregatik, ondo begiratuz gero, tantak ikusiko dituzu. Lore honek maite mindutan auka. Txikia da. Hirietan asko ikusten da, ikusi alduzuzuk. Hauek gerezi ondo loreak dira. Mota hau Japonian asko ikusten da. Bere loraldia otsaila inguruan hasten da. Ikusi lore jaio berri hauek. Arrosak dira baina zabaltzean. Zuriak dira. Sagarrondo loreak dira. Zuhaitzek sagar txiki batzuk bazituzten paseoan topatu nitunean. Hau Narcissus poeticus da. Bai izen divertigarria. Leku ezeak nahiago ditu, mendiak eta zelaiak ur askorekin. Hau txikoria da, baina hostuak galduta haziak geratu dira eta putz egiten baduzu, hegan egiten ateratzen dira. Loretxo hauek ikusten nituen lehenengo aldia izan zen hau. Taldeka agertzen dira, bide, zuhaitz eta eraikinen inguruetan. Beraz, paseatzen zauden hurrengoan, ondo begiratu, agian baten bat aurkituko duzu. Lore horiak. Hauek oso ohikoak dira Euskal Herrian. Hirietako lorategietan agertzen dira, baita zelaietan ere. Urrebotoia da eta hau, bere senidea da. Pixkat handiagoa baina ederra ere. Guztien artean, hau zen irekita zegoen bakarra. Egun honetan, euria izan genuen, baina hain liluratuta geratu nintzen lore honekin, argazkia atera behar izan niola. Ipar Amerikatik ekarritako zuhaitz batean jaiotzen dira. Lore moreak. Lore hauek nire auzoan ikusi nituen. Zuk ere ikusten badituzu, kontuz, bere hostoek arantza txikiak dituzte. Begira, lore hauek bi kolore dituzte. Barrutik zuriak dira eta hostoen kanpoko aldea berriz morea da. Hau izan zen, lore txiki hauek ikusi nituen lehen aldia. Eta zuk, inoiz ikusi aldituzu olako loretxoak? Begira zein more alaia eta distiratsua lore hauena. Lore marroiak.
Baina, badira? Zuhaitz hau, martxoan aurkitu nuen bere hosto guztiak marroiak zituela. Udan bueltatuko naiz, bere hostoak ze kolorekoak diren ikustera. Eta hauek? Hauek bai arraroak, ezta? Marroiak dira eta lorategi batean ikusi nituen. Lore berdeak. Udaberri osoan ez dut lore berderik aurkitu. Hauek izan ezik, berde eta hori arteko kolorea dute. Hosto jaioberri hauek berde argiak dira. Zaharrekin konparatuz alde handia dago, ezta? Lore urdinak. Hauek lorategi batean ikusi eta jakingura etorri zitzaidan. Informazioa bilatu eta Himalaian dute bere jatorria, bai urrun. Lore urdin txiki hauek leku askotan ikusi ditut. Bilatu itzazu zeure auzoan, ziur aurkitzen dituzula. Hau salbia da, Ipar Amerikan du bere jatorria. Sendabelarra dela esan ohi dute. Lore asko ikusi ditugu, baina guztien artean, bitxilorea da niri gehien gustatzen zaidana. Eta zuri, zein da gehien gustatzen zaizun lorea? Uda bukatzerakoan beste bideo bat egingo dugu, urtaroan zehar ikusitako lore, hosto eta frutekin. Animatu eta atera zure inguruan dauden loreak ezagutzera. Zure argazkia bideoan agertzea nahi baduzu, begiratu deskribapena. Hurrengora arte, agur!